Kaixo, gaurko bidean Twitchi buruz hitz egin nahi dizuet. Twitch e, zuzenekoak egiteko plataforma bada, askotan bideojokuekin erlazionatu dana. Izan ere, bideojokuen komunitatearen inguruan eh hasia gehien denbora askoan zehar. Baina gaur egun ia edo zer topa dezakezu bertan. 2020ko martxotikona, hau da, eh Pandemiaren egoeratik ona, e, eta bereziki pandemiaren lehengu hilabetetan jendea ezintzanean kalera atera. Askoa izan zen nola jendea ezintzan e, kalera atera, hor entretenimentu foko bat etopatu zuen. Orduan, e, esango nuke, e, garai hortatik ona, asko aldatu dela Twitchen publikoa. Zer gertatzen da Twitchekin? Ba, Twitchekin gertatzen da, zuzeneko emisioak stream deitzen ditugu, kategorizatzen ditula ba, alde batetik. Em, zuzenekoaren gaiaren arabera, hau da, bide joku zehatz bat balin bada, edo balin bada jende hitz edo, bueno, dana alakoa ez. Eta gero, hizkuntzaren arabera, osea, izkuntzak dauka garrantzia determinantea. Zen, zure zuk markatuta daukazun hizkuntzako streamak aterako dira e, ez berdin duta, ez? Aterako separatuta. Ez dago euskera aukeratzerik. Zuk aukeratu zakezu logika gatik, gaztelera e, frantsesa edo inglesa, eta baitare badago beste bat e, besteak edo horrelako zorbea zertatzen da, e, bai gaztelera, bai frantsesa, bai inglesa, bai besteak, oso talde handiak diala. Orduan, horrek asko zailtzen du, em, zuk ezagutu gabe, iristea e, euskarazko estrin batera. Hau da, e, ezagutzen zoazen enean, E, jarrait jarrai ditzakezu, orduan jarraitzen badituzu hoiek aterako zaizkitzu e, leku aparte batean. Eta orduan hoiek e, zuzenan balin baude erresago izango dago hartza. Baina oso zaila egiten da jende berriaren gana iristea. Bago e, dinamika bat bastante ohikoa dana, raid esaten zaiona. Da, raida da, e, zuk zuzeneko abukatzen dezunean, jendea bideratzea beste zuzeneko batera. Orduan, horrelako sistemekin eman dezakezu jendea ezagutzera. Baina egon behar zuzeneko batean. E, oso zaila da joku zehatz batean, e, interesatzen zaizun joku batean ikustea, bai igual, 100 pertsona hau den. Nik nahi dut e, ikusi ea euskerazkoren bat dagoen oso zaila da hori topatza. Horregatik, em, ba gaude kampainan e, euskerazko etiketa lortzeko. E, oso garrantzitsu izango lizetekelako Twitch plataforman eta jende asko kez ezagutu harren e, interneten geroz eta garrantzia ondiagoa hartzen ari da. Egia, e, esaten dala, adin tarte batean daukala arrelevantzia gehien dela ni baino gaztago dan jendea baino irutzen zait geroz eta jende gehiago eta jendean hitzagoa aria dela sartzen baino bai, bai eragina daukala honek e, ez ezagutzen e, Ibilinaiz ibili naiz testeatzen ibili naiz jende batekin hitz egiten eta gertatzen zena zan jende gehienak ezula ez, du, ez du la situatzen Twitch. Hau, hau da, sonatzen zion, baino ezekin oso ondo zertzan. Eta irutzen zait, e, euskera izi mantentzeko, e, borrokaneko garrantzitsua dela, e, Twitchen euskera representatua edo e, ikusgarri egotea. Eskaira bat dago e, Twitchek euskara onar dezan, momentuz lau mila eta piko e, sinadura dauzkana. Ez dago tope bat, hasieran e, pentsatzen zen, irun mila sinadura edo lortzen bagen itun, e, lorgen ezakela, katalanek irun mila lortu zutelako euren etiketa. Baina, baina ez dugu lortu, lau mila eta piko ez dugu lortu, e, orduan zara ateratzen jarraitu behar da. Nere ustez, e, torkizuneko erronka, Euskal Twitch diversifikatzea, hau da, orain arte gehien bat bideo daude. Eta da oso guai, oza, ni oso bideo zalean naiz, ez daukatara zurik horrekin. Gertatzen dana da, Twitch momentuz ezagutzen ez duen jendearen txako ezakitela zen batera dan seduktorea e, bideo bakarrik topatza. Orduan, irutzen zait, gauza garrantzitsutako bat, etorkizuneko gauza garrantzitsutako bat, Hala, aliketa gauza ezberdin gehien egotea euskal Twitchen kontuan egukita zuzeneko zuzeneko emisioen plataforma badala, ez dauka besterik. Oza, ez da, ez da, esplizitu ki jokuen plataforma bat. Eta orduan irutzen zait orda gola erronka. Irutzen zait e, erronka dela aliketa gauza gehien eta ezberdinen egitea. Orduan animatu nahi zaituztet irugazotera. Alde batetik, euskaratik eta lortzeko, e, sine bilketa bat dago, momentuz lau mila eta piko, usteet, e, bozka lortu dituna, eta hori ba, e, hori sinatzera. E, animatzen zaitu usteet, bestetik, iru ekimena, eta tuitzen dabiltzen Euskaldunak babestera, iru mila ekimena da Euskal Twitch e, realagoa egiteko, bueno, e, dinamizazio kanpaina bat, edo pixka bat, E, horren inguruan lanketa egiten duen kanpaina bat. Eta azkenik animatzen zaituzte lehen aipatzen nun e, gaizberniak lantzaren arira, e, zuek ere zuzenekoak egiten hasi eta Euskal Twitch e, espazio geroz eta nitzagoa bihurtzen laguntzera. hasi hori ikusuko gara, hemen, Twitchen, edo mm,